Eskerrak eman parte hartzaile guztiei, aurten gutxiago izan dira, onartu behar dugu, gaia asko zailagoa da. Gaia asko zailagoa izan da. Eta ondorioz ere hori parte hartzen ikusten dela. Baina argi neukan nik behintzat, gaiaren proposamen egiteko garaian ez dela gai bat inoiz erresi izaten dana, esatea zertaz nola dekoratu behar duen gure etxeko sukaldeaz. Kalendario honek zerra lemoka, gutegi honek zerra lemoka nik uste dela harrera, etxeetan. Eta argi geneukana da baiten neurri handi batean, zan gaiak, komplikatu da zala, baina bai geneukan gogoa da baita gure herriaren, Tolosaren realidade bat ispiluan jartzea, edo mai gainen jartzea. Baina iruditzen zaigu, geroz eta kolore gehioko mundu batean bizi gehala, eta hori gure sukaldeetan ere agertu hartzala, eta horrek ere Tolosan eragina dula. Aurten da 12. egutegia. 10. argazki lehiaketa. 5. argazki erakusketa. Urte guztien hauen zehar, aurkeztu ia, kasi 4.000 argazkik banatu ditugu, adibidez, 70.000 egutegi. En fin, zifrak hortxe daude, baina nik bai bezala, eskerrak parte hartu duten guztiek. Argazki erakusketan, aurten juntzien kasi 700 pertsonak. Ez dago eski Tolosan argazkik ikustea. Hoien guztien artean banatu sosketatu genuen argazki makina bat, saritua izan da Luis Barriola. Aipatu eta balorean jarri, herrianak eta guztionak dian bi enpresa hauek askotan ez gala kontuatzen, baina importanteak dira, eta abisatu baita edo adirazi Tolargien aldetikan ikusiko dela nola hemendik eta zerbitzu hobeagoa eta efizienteagoa eta herritarrari gertuago izateko zenbait egitasmo martxan jarriko ditugula. Gaia irikia izango da, eta interpretatzeko forma ezberdinak eskainiko dituna. Ikuspegi zurrun batetikan eta ikuspegi irikia batetikan ere. Ateak. Banaketa datorren astean, astelenetik asteazken arte, goizeko 9:00-etatik 12:00 arte, zeharkauzen. Eta ja ostegunetik aurrea, baina Tolosagasa eta Tolargien bulegotan.